taktikoki euki ditzakegu geure artean desberdintasunak, baina estrategikoki ez. Eta denok pentsatzen dugu herria existitzen dela eta gure eskubidea dela etorkizuna erabakitzeko. Askatasun osoz. Hori da klabea. Eta nik uste dut hori dela klabea ez bakarrik PNV-ri daukionez, baizik eta HB-ri daukionez, eta beste indar politikoi daukionez. Kontuz, Katalunian ikusiguna hemen ez bezala, trenak euki ditula bi bagoi. Bagoi soziala eta politikoa. Eta elkarrekin joan behar dira, bestela akau, bestela jai dugu. Eta momentu honetan ez da momentua kritikatzeko lehendakariari, PNV-ri, HB-ri, edo ez dakin hori. Baizik eta pixkanaka, bi bagoi horiek lotzea. Zetako, trena eukiteko bestela ez dugulako trenak eukiko. Eta momentu honetan ez dugu trenik. Nire esperientzian batez ere izan zen, gure inspirazioa eta lidergoa instituzionala, batez ere instituzionala izan zela ez da. Eta bi bagoi horiek ez zeuden lotuta. Gizartearen bagoia ez zegoen lotuta. Segurazki lotzeko bagoia, edo bagoiak. Instituzionalki, bagoi instituzionala eta soziala. Eta guk, zoritzarrez, bakarrik mobilizatu egin genuen bagoi instituzionala. Nik pentsatzen dut zinezko dela, adibidez, PNV-rentzat edo HB-rentzat, momentu honetan esatea, gizarteari esatea posiblea dela elkarrekin gobernatzea. Gezurrik ez bete ez. Hori ez da posible momentu honetan. Baina bai hitz egitea, bai pixkanaka lan egitea, gehiago, eta hoin ez dugu egiten. Lana elkarrekin. Zure garaian, elkarrekin gobernatzea. Bueno, gure garaian, gure garaian sinatu egin genuen. 1988 urtean, egon ginen eta astuta dugu, Ajurianean, Arzaiuz, Garaiko etxea, Arnaldo Tegi eta Laurok. Eta sinatu egin genuen, akordio bat, astuta dugu. Eta gaur egon hori ezinezkoa? Momentu honetan ez da posible. Baina nik espero dut, segatik ez, posible izango litzatekela etorkizunean. Segatik ez. Beste, Arnaldo Otegi kartzelan dagoelako. Bai, baina koitz egongoak. Osea, zentzu horretan, nik uste dut posibilitate asko ditula. Eta hori ez ezik, nik uste dut oportunitate itzela, lehenengo aldiz historian zehar erkidegoa, lehenengo eta bigarren partido nazionalak dira, baina euskal nazionalak. Ez espainolak. Lehenengo aldiz historian zehar. PNV eta Batasuna. Eta begira lehenengo aldiz azken momentu hauetan, Navarran ere. Abertzaleok. Parlamentun naz udaletzea. Nik uste dut hori oso importantea dela. Batzutan ez dugu hitz egiten honi buruz. Baikortasun pixkat gehiago transmititzeko. Ematen du pixkatxo bat lotan edo erdi lotan gaudela. Baina hori ez da horrela. Zuk azalean egiten duzunean horrela, ikusten duzu hor dagoela. Hor dagoela sentimendua, nortasuna, hor dago naia, hor dago gure azken batean gure etorkizuna ez da. Eta orduan, pentsatu genuen beste kontzeptu bat atera behar genuela. Eta ipini behar genuela mahai gainean. Eta kontzeptu humanagoa izateko. Eta orduan ipini genuen mahai gainean erabakitzeko eskubidea. Zertarako, ez desnatulezatzeko alde batetik, prentsak ez egiteko hori, Espainiako prentsa batez ere, autodeterminazio eskubidearekin egin zuten modun, eta beste alde batetik batez ere esateko erabakitzeko eskubidea ez dagoela lotuta independentziarekin. Independentziarekin edo zergatik ez, Espainia batasunarekin. Adibidez, nik ez dut ikusi argudio hau. Aplikatu egin dute, esaten dutenean, erabakitzeko eskubidea, abertzaleon printzipio demokratikoa da. Baina ez dut ikusi argudioa, esanez, begira, Eskozian adibidez, aplikatu
edo aplikatuta erabakitzeko eskubidea zertarako izan da. Independentzia lortzeko? Ez, Britainia Handian zeitzeko. Orduan, gezurra ikaragarria da, esaten dutenean, alde batetik, ez da, Espainia osoak erabaki behar dugula, Katalunian ez, esaten dute orain. Koño, nik ez dut ikusi hori Britainia Handien. Presoen hurbiltzea eta hori ez ezik, baizik eta eskubideak egitea. Presoak dielako, baina presoak izan da, giza eskubideak, dauzkagun giza eskubideak ere eduki behar dituztelako. Eta zentzu horretan, batzutan beti hipotekatzen ditugu gauzak. Zuk egiten ez baduzu ez dakizen, mai gainean ipinten ez badu eta disoluzioa guk ez dugu egiten ezer presoen alde. Hori zer da? Hori da giza eskubideen a la carta. Hori ezin eskoa da. Zuk egin behar duzu, aldatu egin behar dituzu. Kasu honetan legedia onartzeko giza eskubideak preso guztiei nola ez, eta beste alde batetik aplikatu egin behar dituzu neurriak egia, justizia errekonozitzeko biktimen guztiei. Eta beste alde batetik eskatu egin behar dugu. Etari ipinteko lehen mai gainean bere disoluzioa. Baina hipotekatu barik beste arlotan egin behar ditugun gauzak. Eta hori egiten dugu. Antzineko paradigma da, dana lotzea. Dana lotzea. Eta nik uste dut, paradigma berria izan behar dela gauzak ez lotzea. Baizik eta bakotzak egitea. Berriro, zaiatzea, baina klabea da, bakizu, hori da Treviñonen nahia, errespetatzeko defensa, eta zentzu horretan ez dago beste biderik. Bixi da, behin eta berriro, aldarraketa hori egitea. Eta batez ere handik, Nik uste dut oso importantea dela, behaien iritzia, eta behaien ideiak, behaien jarrerak, behaien ekimenak sustatzea. Nik pentaten dut, zentzu horretan, txapela buruan eta ibili mundun, izan baita gauza importante bat gure ADN-en, ez da? Zentzu horretan. Eta hirugarrena, aitaren txapela baita. Azken txapela.